Victor Lasa naiz, Donostiarra, Grosekoa, 42 urte ditut eta voltatu naiz azken urtean, ba atzerrian 20 urte pasa eta gero, lau kontinentetan bizi naiz eta ba beno, erabaki dut nire irira voltatzea, ba gauzako betzeko, saiatzeko. Ba, tokia hau Manteo oso garrantzitsua da, izan da beti nire bizitzan, ni hemen hasi nintzen, Groseko Claudio Delgado kalean, ba, denbora asko pasa dut hemen, eta ba, badakigu orain aldatu nahi dutela, eta egin nahi duten aldaketa ba, ni ez nago ados, eta badakit badagola jende asko irian ez dagoela ados ez da ere, eta uste dut oso ondo representatzen duela proiektu hau ba, egungo udalak nola egiten dituzten gauzak. Pero niri politika beti gustatu zait asko. Gogoratzen naiz Hego Afrikan bizi nintzenean urte oso bat ba, asko ikasi nuela politikari buruz, gizarteari buruz, doktoretza bat egin dut gizarte sozialetan. Eta orduan ba, beti ba, interesgarri handi bat eduki dut eta uste dut iria oso momentu garrantzitsu batean dagola, oso erabaki garrantzitsuak egin behar ditugula momentu honetan eta ba, ni parte hartu nahi dut prozesu honetan. Ba, niri beti asko gustatu zait Eduardo Txillida, beti asko gustatu zait bere nana. Uste dut bere lanak oso ondo representatzen duela zer esan nahi du euskalduna izatea edo Euskal Herrikoa izatea, nola nahasten duen lurra, burdintza eta ba, kontekstu abstraktu batean, eta bueno, ni Berlinen bizi nintzen baita ere eta niretzat oso egoera garrantzitsua izan zen, eta gogoratzen naiz ikusi nuenean ba, Alemaniako parlamentuko aurrean Txillidaren ba, eskultura handi bat dagoela, eta ba, momentu hori nahiko harro sentitu nintzen. Ba, asko gustatzen zait Bar Urkabe hemen Grosen, hiriko kroketa honena daukate. Bai. Miner gustatzen zait, hemen bai, bizikletak saltzen dituzte, eta zakit, beti zerbait fresko daukatiz, bai, zerbait berria. Bai. Ba, orain ume bat daukat eta beste bat bidean, eta ba, hemen geratzen gera, ez dakit, ba, gauza normalak egiten ditugu. Gaztean nintzenean beti joaten nintzen ba, beste dira edo las landasera, kanpinetera edo zerbait zen. Ba, jende gehiago dago normalean eta zaila da ba, bizitza normal bat egitea azte nagusian, orduan. Baina beno, gustatzen zain. Realzalen gogorra naiz, eta beno, zaiatzen naiz erreala noetan ikustea asko. Eta beste kirolak, ba, bueno, mendia joaten naiz, nire lenguzuarekin asko gustatzen zain baita ere. Bai. Eta bueno, nire lagunekin hasi naiz orain baita ere crossfit egitea. Lehen pasuak dira oraindik, baina beno, nahiko bai, divertidoa da, bai. Ba, begira, gaztean nintzenean kontzertu asko ikusi nituen, zeren ba, enpresa batekin lan egiten nuen tiketan saltzen eta horrela, tiketak saltzen, eta ba, hemen bueno, Euskal Herrian egiten diren kontzertu guztiak ikusi nituen, ba, lau edo bost urte segiduak, ez? Eta orduan, ba, agian igual ja nahikoa daukat, eta umeak dauzkat eta dena, eta nahiko zaila da ba, kontzertuei joatea, baina ahun nintzen kursalera nire umearekin musikal bat ikusteko, Disneyko musikal bat umeentzat, eta nahiko gona izan zen, nahiko polita bai. Bai, Netflixen ikusten ari naiz The Diplomat, da, ingelesez, oso interesgarria. Da American ambasadorea Londonen, eta bere historia. Eta asko gustatzen zait Homeland, nire serie berezkoa da. Bai. Ba, Manteo akaratu behar dut. Groseko daukagun azken berdegunea da, beti izan da hemen, eta
Bueno, oso balio handi bat dauka hirientzatzaren zerbitzu ekosistema edo ekosistemari zerbitzu asko egiten dizkio eta ba, ez daukagu ez asko goain beste parke urbanak Donostian, orduan ba, garrantzitsua da mantentzea. Ba bai, irakurri nuen aste honetan esaldi bat esaten zuela kreatibitatea ez da inoiz bukatzen, baina patrimonioa bai bukatzen da. Eta hori irakurri nuen, ba, ikusi genuenean nola bota duten treneko estazioa. Eta ba beno, ba etorkizuna begiratzeko baita ere ba eraiki zaharrak behar ditugu. Eta paradoja bat hori da, baina kreatibitatea erabili behar dugu ba dena pizka bat nahazteko. Bera, Borja Corominas nahiko jatorra da parrana bat egiteko. Uste dut paregarria izango zela. Izango litzateke. baina beno, denak dira nahiko jatorrak. Bukaeran edo politika diplomazia da. Eta arduan ba harremanak beti onak izan behar dira beste politikoekin, zeren bueno, denari buruz hitz egin behar dugu. Batean edo batzutan oso tema zailei buruz eta ba harremanak izan behar dira onak eta bueno, onak direla uste dut bai. Ba, Enekorekin zeren bueno, berak izan da buru azken urteetan eta bere iritzia ba nahiko garrantzitsua da ba jakiteko gauzak nola dauden eta nola jun nahi dugun. Jendearen ahotsa berriro zentroan jartzea. Uste dut hiritarren ahotsa galdu dela, ez da entzuten eta erabakiak garrantzitsuak egiteko ba berriro ahotsa hori berreskuratu behar dugu eta jendea sentitu behar du ba bere ordezkariak ondo representatzen dutela bere iritzia eta bere intentzioak.